bertan, gaur bertan agurtu dut, hemen gure kanpozen egon bai da, eta ameslaria baina gehiago, ameslaria baina gehiago, eta hori nik idatzita daukat, eta behai esan da, beharekin ez da behatuta, eta ala terkuziz ere, biok ondo moldatzen geha, esan edit, onartzen dugu, bakoitzaren pentsa moldua edo eta horrela. Nik egin izan diodan kritika hauxe da, batez ere, ez da, da ondo da, helburu bat markatzea, ez? Ba, subiranitasuna edo, bueno, erabakitzeko eskubidea eta hori dana, ez? Baina, hori nire ustez, benetan, erantzunkizunaren jokatzen politikari batek, egin beharko luke beste bi gauza gaineratuz, ez? Eta bat, lehen da bizikoa da, erabakitzeko eskubidea derrikatzen baldin badut, esan beharko dut baita ere, zertarako nahi ote dudan. Hau. Eta bigarren puntu bat ere, beti lotuta egoten da alako zea batekin, eta hori zen ere, pixkat faltan botan una, zen, ba, helburu egin batera estrategia markatu. Hemen bai, badakigu Euskal Herrian, gizarte oso anitza daukagula, hemen hasita independentistetatik hasita ba, espainolista xutsua bitart hortan dena daukagu. Eta orduan noski, ba, hoien artean nola lortuko dut gehiengo bat hori aurrera atera alizateko eta gehiengo lortuzkero ere, ba, esate bateko, ba, ez dakit, 51, 51 edo 52 nire alde baldin badokat, gainuntze guzti horiekin zer izorrai, binezal litzateke hobeto saiatzia haiekin ere, ba, bintzat, tarteko bide bat elkarrekin egin dezagun, ba, bueno, pues, adostasun batera heltzea, ez da? Orduan, estrategia ere, ez dut, estrategia eramangarria, ez dut, ez nun ikusi garaio hortan. Horregatik, gelditu zen dena oso definitu gabe eta hori politikan oso arriskutsua izaten da.